podcast saio berezi honetara. Artazukoa zara, 31 urte dituzu eta egun Nafarroako sortuko arduraduna zara. Lehenik eta behin, deskribazazu zure burua hitz gutxirekin. Bueno, ez naiz oso trebea honetan, baina esango nuke nahiko buru gogorra eta pasioz bizi ditut egite dituan gauzak. Nondik datorkizu sen militantea? Bueno, esango nuke nahasketa bat ere badela, ez? Jaio nintzen, txikitan Iruñan bizi izan nintzen, baina betidanik hartazukoa izan naiz, eta uste dut, segun eta inguruak ere egiten gaituela, nolabait, eta uste dut etxetik ere asko edan dudala, ez? Euskararekiko maitasuna eta txikimendua etxetik beti jaso izan dut, eta iruditzen zait beti, mundu berri eta hobeago baten bila joan izan naizela, eta, betidanik ditut oroitzapenak horri lotuta eta politikari lotuta, bai. Familia aipatu duzu, sekulako garrantzia izaten du horrek, ingurukoek, lagunek, familiak. Zure kasuan, erreferente bat izan alduzu edo alduz daukazu? Uste dut denetarik dagoela. Iruditzen zait etxean, eta irakatsi didatela kritikoa izaten, eta iruditzen zait eskolan ikasi dudana ere oso garrantzitsua izan dela, eta gero, igual mundura begiratzeko ere komunikabidetan eta erreferente desberdinak sortzen joan naizela, ez nuke jakingo oso ongi zehazten norbait. Ernain ibilia zara ere bai, gero izanen dugu aukera horretaz pixkatxo bat gehiago hitz egiteko, bozeramaile izan zarelako denbora batez. Ziur esperientzia asko eta hitzak bizitzeko aukera eman zizula horrek, ze irakaspen eraman duzu horretatik? Uste dute gazte militantzia beti dela berezia, unibertsitate garaia bereziki maitasunez gogoratzen dut, lehenengo aldiz egon nintzelako Gasteizen ikasi nuen, eta iruditzen zait Euskal Herriko toki desberdinetako jende asko ezagutu nuela, eta ezagutu nuela Euskal Herria bere luze zabalean ere, ez? Eta iruditzen zait horrek baduela kriston indarra, eta bereziki gazte denbora hortan, ez? Unibertsitatean baduzula denbora asko, gauza asko egin alizateko. Hain zuzen, okerrez banaiz 3 urte eta erdiz izan ziren Ernaiko bozeramaile. Gazteriaren papera zentzu horretan Euskal Herri mailan nolakoa dela esanen zenuke? Errespetu pixka bat ematen dit gaztei buruz hitz egiteak, ez? Bai iruditzen zait gazte militantzia eta gazteak badirela aldaketa askoren motore, eta garaian erronka desberdinei erantzun behar izan dietela, ez? Eta iruditzen zait justo horrek daukala bere xarma, ez? Jakiteak mundua aldatzen dela, eta aldaketa horietan bertan ere gazteak badaudela eta badakitela egokitzen horretara, ez? Iruditzen zait gazteei askotan, ez? Esleitzen zaiela edo, erruduntasun sentimendu batetik ere bizi dela batzutan gazte militantzia, motxila handi batetik ere bizi daitekela, ez? Ardura gehiagizko batetik, akaso, pixka bat ez, justo aldaketen motore izate edo ardura horretatik, motxila horretatik, baina aldi berean oso aberasgarria da, iruditzen zait munduan egoteko modu oso polita dela, dena daukazulako egiteko, ez? Eta seguraski beste etapa batzuetan ere bai, indarrak kendu gabe, baina bai iruditzen zait, gazte militantziak berak ematen duela gauza asko, oso aberasgarriak direnak, ikasteko aukera pila bat ematen dutenak, eta bereziki munduari momentu horretan begiratzeko beste betaurreko batzuk, ez? Seguraski, beste aldaketa batzuen hazi ere izan daitezkenak. Aldaketak aipatzen dituzu eta zuk baduzu perspektiba hori nolabait, nolakoa esanen zenuke izan dela, egon bada, ziurrago baietz, baina bilakaera, gazteek izan duten paper horren bilakaera nolakoa izan da? Galdera zaila da, iruditzen zait eta aipatu izan dugu ere batzutan, ez direla garai berriak, belaunaldi berriak baizik, eta uste dut garaiek ere garrantzi handia dutela, gazte mailan eman izan diren borroketan. Iruditzen zait nolabaiteko aitzindaritza bat edo bultzada handi bat etorri dela azken urteetan adibidez, ez? Nik bizi izan dudanetik, feminismoari dagokionez adibidez, ez? Hor generazio oso bat egon ginen, ez dakit, errespetu pixka batekin ere hitz egingo dut, baina feminismoan bultzada handi bat eman genuenak, eta seguraski sinetsi genuenak ere bazetozela aldaketa handiak, ez? Eta igual feminismoaren olatu horretan asko bizi izan genuela. Iruditzen zait hori garaian aldatzen dela, eta seguraski gazte izatea ez dakit
gero eta zailagoa den, baina bai, bueno, gizartean daukaten pisu espezifikoa gero eta txikiagoa da, hori errealitate bat da, eta igual ez, zama hori ere handitzen joan daiteke. Baina iruditzen zait, ez dakit, esperientzia bat dela bizi behar dena, ez, militatzea gazte esparrutik. Aipatu duzu mugimendu feministak edo feminismoak azken aldian izan duen olatu hori, orain ere bizitzen ari garena, nolabait, nola deskribatuko zenuke feminismoa, mugimendu feministaren indarra momentu honetan egoera? Bueno, iruditzen zaite bereziki azkeneko 15-10 urteak eztanda izugarria izan direla, nola ez, aurretik ere ez, hamarkada luze askotan emakume feminista askok egin izan duten lanari esker, iruditzen zaite hori ere aitortu behar dela, ez, bagarela bide baten parte, fase desberdinak bizi izan dituena, eta iruditzen zaite azken urte hauetan bereziki greba feministek eragin zuten estandarekin, kasu ezberdinek eragin zituzten estanda txiki eta handi askorekin, bueno, onaino iritsi garela, ez, eta feminismoa badela, iruditzen zait, edo feminismoak badirela, ez, munduari begiratzeko modu bat, mundua aldatzeko eta transformatzeko edo eraldatzeko proposamen politiko oso bat, eta nik lotuko nuke oraintxe bertan, ez, mugimendu feminista eta arloz arlo lanean ari garen, borrokan ari diren feminista horiek guztiak, bueno, botere disputa batean, ez, azkenean, pixka bat jakinda, egitura handi bat daukagula gainean, ez, norbera eta mugimendu desberdinak hor botere disputa horretan, ez, pixka bat. Feminismoa zer da? Autua beharra ala bete beharra? Seguraski autua beharra eta bete beharra, ez? Iruditzen zait baduela asko segun eta ze garaitan edo ze inguru dugunez, pisu handia horrek, bai iruditzen zait gaur egun seguraski bete beharra izatera pasatzen dela, baina autua izateak ere ematen diola beste indar bat, ez? Iruditzen zait bete beharra dela, eta seguraski ez, antolakunde, alderdi, sindikatu eta eragile sozial desberdinek bete behar bezala hartu behar dugun zerbait badela, eta autua izateak ere beste pasio bat ematen diola, eta seguraski aldaketarako beste egin bat. Emakume izateak, bai gizartean orokorrean eta militantzian eta politikan bereziki, ekartzen aldu gizartean espazioa bereganatzeko behar hori? Bai, nire ustez borroka konstante bat da, eta seguru aski nekagarria izan daitekena, segun eta ze espaziotan, ez? Behar duena nolabaiteko ez dakit retaguardia bat edo koltsoi bat, ez? Eta iruditzen zaite olatu honetan edo garai honetan horrek garrantzi handia daukala, komunitate feminista bat izateak oso nekagarria izan daitekelako, eta batzutan badagoelako sensazioa, ez, berriz hasierara buelta egiten dugula edo ez dakit nola esan, ez? Eta botere disputak hori dira, ez? Seguraski aurrera pausuak, atzera pausuak, eta iruditzen zait, bueno, nekagarria badela, eta seguraski gure patua ere bai, ez? Baina bai iruditzen zait aldarrikatu beharrekoa dela feminismoak dagoeneko gauza batzuk pentsa ezinak egiten dituela, ez? Eta nolabait lehen gertatzen altziren gauza batzuk orain ez, eta uste dut muga horiek eta aurrera egite horiek oso garrantzitsuak direla, eta alertan egon behar garela atzera pausuak oso errazak izan daitezkelako, ez? Askotan eskuinaz hitz egiten dugu, baina iruditzen zait kritikotasun batetik ere begiratu behar diogula koiunturari eta gure egoerari ere. Nafarra zara, euskal filologia ikasi duzu, hartazu herrikoa zara, herri txiki bat dena, eremu mistoan dagoera. Euskara egoera zaurgarrian dago eta Nafarroan bereziki egoera zaila bizi du. Posible da zure herrian hartazun euskeraz bizitzea? Oso galdera zaila ere bai, ez. Ez da posible eta bada posible, ez. Esango nuke, azken 25 urteetan bilakaera oso esanguratsua dela, egia da egun biztanleko herri batean bizi naizela, orduan portzentaiak ateratzea erraxa da, baina bagaude euskaldun multzo bat, egia da gero komertziorik eta ez dagoela, bakarrik udala, orduan zerbitzuei dagokienez ere gutxi daukat esateko. Bai izan dela herri bat borrokatu den 2007tik edo eremu mistoan sartzeko, ez euskaldunean geundelako, eta bai, gure harreman handiena Garesekin izan dela, ez? Nire ustez aurrera pausuak ematen ari dira, zailtasun askorekin, baina iruditzen zaite luzera begirako bidea ere badugula egiteko, eta igual horrek asko dauka irabaztetik, eta seguraski baikortasunez begiratzetik, ez? Igual hamarkada batzuk atzera eginen bagenu,
aldaketa asko handiagoa dela nabarituko genuke, ez? Jakinda asko dugula oraindik egiteko eta irabazteko eskubideen planoan batez ere. Bueno, luze egon gaitezke Euskara eta Nafarroaz hitz egiten, baina maiera jarri behar diogu, hori bai aurretik galdetu beharko dizut. Pegatina hau, Euskal Herriko armarria duen pegatina, nori emanen zenioke kotxean jar dezan? Enaiz oso originala izanen, emango nioken nire anaiari, badauka kotxe bat nahiko makarra eta uste dut honekin ere orekatuko litzatekela pixka bat, berarentzat. Mila esker, Lur, eta ongi pasa gaurko egunean. Bai, zuei.